Sestao, leku zabalak eta itsasadarraren ikuspegi ederrak ditu. Espazio horiek ezin hobeak izango lirateke belaunaldi berriak hurbilduko dituzten ideei ukitu bakarra emateko. Espazioak berrantolatzeko eta tala alaiagoak emateko garaia da. Lehen proposamen gisa, Altos Hornos fabrika okupatzen duen espazioaren erabilera proposatuko dut. Garabi hau altuera dela eta bikain izango litzateke oinarri jauziko, sokadun jauziko edo koltsonetako egitura bat asmatzeko. Mugakide diren eremuetan, espazio zabalari esker, abioduran oinarritutako mendiko bizikletak entrenatzeko zelai bat eraiki daiteke. Aldi berean, berdeguneak edo parke botanikoa eraiki litezke, pasealeku gisa, kultura berdeagoa eta osasuntsuagoa sustatzeko. Bigarren proposamen gisa, Rebonza kalean dagoen eskolara mugitu nahi nuke. Bertan, filmografiako eta disziplina desberdinetako trebetasunak ustatuta, eskola edo tailer bat sor liteke dronen pilotaje trebetasunak irakasteko. Eta beraz, zestauk dituen espazio zabalak erabili. Eta hirugarren proposamen gisa, kultura artistikoago baten ideari jarraituz, hainbat espazio erabiltzea proposatzen dut. Hala nola, lehen aipatutako eskola, disziplinak hobetzeko hainbat proposamen dituzten egoitza artistikoak egiteko. Hala nola, horma irudiak margotzen jarraitzea, arte erakusketa proiektuak sortzea, edo turismo ideak sustatzeko lehiaketak sortzea.